34 ordu. Ordurako azpadaukazu dirua, zureak egin du. Zugek diona egia da? Zuk daukazu dirua? Baina nondik aterako dugu dirua? Badago beste zerbait baliotsua? Zuek biokor begira bazaudete zerbait gertatzen delako da. Zer da? Hemen utzi dut! Nor izan da? Zer? Dislexia. Hori da gure ustez zut daukazuna, baina ziurtatzeko proba batzuk egin beharko genizkizuke. Baina ez da ezer txarra, jende askok dauka. Eta esan dizu nolako izango den dislexiaren proba? Nola dakizuzuk dislexiaren proba dela? Nik ez dizut esan. Ies egin nahi nuke, ta ez galdetu zergatik. Nora ezean nabil, agertu zinenetik. Begira, birari buruz da. Animatuko zara ez da? Oso gauza txarrak izan dizkigu elkarri, baina ez gara umeak eta... Kasu hipotetiko batean, ze gertatuko litzateke ikasle batek beste ikasle batzuen informazio pribatua zabalduko balu? Ba, zigor administratibo bat, adibidez, eta kartzela zigorare bai. Kartzela? Karla? Ez dut saiestu. Ados kleptomanoa naiz. Arrazoirik gabe lapurtzen dut. Badakit kleptomanoa zarela, baina hau gaizki dago. Dena itzuli behar duzu. Kuskuxero desblokatu duzu. Marenen espedientea zabaldu du? Agian ez dugu kuskuxero harrapatuko, baina bere konplizea bai. Azpi, bidea nago. Lokalizatuta daukazu oraindik? Hurrengo bidegurotzean eskuinetara. Hemen jende asko dago, eman arrastoren bat. Zertarako torrarazi gaituzu? Inork ez du espero gu bezalako neska mutil batzuek. Adingabeen zentroetatik etorrita. Abes batza batean abestea. Zer moduz isilarazten baditugu. Ez du beste ezer argitaratuko. Hortaz, kuskuxero menderatu dugu. Hau ez da horrela geratuko. Borrokarako prest!